Orain, o ariketa egin behar dugu, limitea, isa infinitora dihoanean, isa gehi bat, zati isa, ken bat, eta ber, iru zati isa. Bueno, hau badakigu batera dihoala, eta iru zati isa bada iru zati infinito. Orduan, iru zati infinito, bueno, hemen jarriko dut limitea, isa infinitora dihoanean, bueno, isa zati isa, gehi bat zati isa, ulen egin dugu ez da beharrezko egitea berriro, baina bueno. Eta ber iru zati isa. Torduan, hemen daukagu. Bat, gehi zero. Zati bat, ken zero, eta ber iru zati infinito. Bat, zati bat, bat, eta iru zati infinito, zero. Bat ber zero, bat. Ez dago indeterminaziorik. Beariketa. Beariketa, daukagu limitea, isa infinitora dihoanean, isa gehi bat zati isaken bat, ken bi isaken bat zati isa gehi bat. Bueno, hemen ordezkatzen badugu infinitokin, hau azken batean bat da, ez? Zati isa egiten badugu eta hau da bi. Orduan bat ken bi aterazeko zaigu. Baina hala ere pues, formalizatuko dugu, ondo idatziko dugu, egingo ditugu ariketak. Isa, zati, isa, ken bat, zati, isa, ken. Bueno, parentesia beharrezkoa da, kenketa bi isa, zati, isa, ken bat, zati, isa, zati, isa, zati, isa, gehi bat, zati, isa. Berdin. Orduan, ba, bat, gehi zero, zati bat, ken zero, ken, bi, ken zero, zati bat, gehi zero. Berdin, bat, ken bi, berdin, minus bat. No, bat, ken bi, eta orduan da, minus bat. Ariketa, limitea, isa infinitora dihoanean, isa berbiken gehi bat, zati, isa ken bat, eta ken bi isa berbiken bat, zati, isa gehi bat. Bueno, antzeko zerbait egiten badugu, konturatzen magea hemen isa berbi dago hemen isa, orduan hau aterako zaigu infinito. Eta hau isa berbi eta isa hemen ere aterako zaigu infinito. Orduan infinito, ken infinito, da indeterminazio. Hemen ez dago erroketik, orduan egin daitezken gauza bakarra dira kenketa egitea. Orduan, pues emekate bilatu eta saiatu zerbait simplifikatzen. Bueno, zein da MKT? Pues isaken bat, isagai bat, pues biderkak eta isaken bat, bider isagai bat, bilek diferenteak dirata. Orduan isa berbi gehi bat, biderkatu behar dut isagai batekin, ken bi isa berbiken bat, biderkatu behar dut isaken batekin. Bekoak utziko ditugu pakian. Ariketak, goikoaren ariketak, limitea isa infinitora dihoanean, isa berriru, isa berbi bider isa, isa berriru, isa berbi bider bat, isa berbi. Bat bider isa, isa, bat bider bat, bat, ken. Parentesia jarriko dut, eta hola ariketak lasai egingo ditut. Bi isa berbi bider isa, bi isa berriru. Bi isa berbi ken bat, minus bi isa berbi. Minus bat bider isa, minus isa, minus minus plus bat. Zati, isaken bat, bider isagai bat. Berdin. Berdin. Bueno, goiko ariketak. Hemen isaberbi eta hemen minus bi isaberbi. Orduan gelditzen zait, bueno, limitea jarri behar dut, isa infinitora dihoanean, minus isaberriru.
Isaberbi eta minus minus plus bi isaberbi da iru isaberbi. Isa minus minus plus isa, isa gehi isa, bi isa. Eta bat eta hemen minus eta minus, minus eta plus, orduan minus gelditzen da eta batekin simplifikatzen da. Eta bekoa, isaken bat, bideri isan gehi bat. Bueno, hau errexagoa da, ez? Hemen, ja ikusten da hemen, isa berbiken bat, jarriko dut egingo dut ere iketa, limitea isa infinitora di joan ean. Minus isa berriru gehi iru isa berbi gehi bi isa, zati, isa berbiken bat. Bueno, irugarren mailakoa, bigarren mailakoa, zeaterako zeigu, ba infinito. Baina honek minusa daukana ez, pues minus infinito. Erre. Limitea. Isa minus batera dijuanean. Isa gehi bat, zati isa berbi ken bat. Bueno, ja beste limite bada, minus batera di joanian. Minus bat gehi bat hemen 0. Eta hemen minus bat berbi bat, bat ken bat ere bai 0. Orduan 0 zati 0 indeterminazioa, baino beste, era, beste motakoa. Hau da, deskomposatu eta simplifikatu egin behar dugu. Bueno, deskomposatu bakarri bekoa deskomposatu daiteke, limitea isa minus batera di joanean, isa gehi bat, zati, isa gehi bat, bideri isaken bat, hau ekar zai dira deskomposatzeko, formula dakizkigulako, simplifikatzen dugu isa gehi bat, gelditzen zaigu orduan, limitea, isa minus batera di joanean, bat, zati, isaken bat, ordezkatuko dugu ja balioa, basati, minus bat, ken bat, berdin basati, minus bi. Orduan hau da, erantzula, minus bat bi. Eze, limitea, isa batera di joanian, isa gehi bat, zati, isa berbi, ken bat. Bueno, hemen goien bat gehi bat, eta hemen bat berbi bat ken bat. Bueno, hemen ateratzen da bi zati 0 eta da infinito, baino infinito ateratzen den kasuetan izan daiteke edo plus infinito edo minus infinito. Eta hori ebazteko egin behar da lehen egin dugun bezala, limitea isa batera di joanean eskerretik, isa gehi bat zati isa berbi ken bat, eta hemen egingo duguna izango da, ba, bueno, baten eskerreko zenbaki bajartzea, ez? Orduan, pues, majarriko dut, hemen baldin badaukat bat, hemen egongo da 0 eta hemen egongo da 2. Orduan, baten eskerra izango da 0,9. Ni jartzen badet hemen 0,9, bueno, hau lehen bezala aterako zaigu, 2, eh? 2, zati, baina hemen jartzen badet 0,9 berbi, aterako zaiz 0,9, olako zerbait, ez? Eta ken bat, orduan ateratzen da negatiboa. Orduan hemen ateratzen da minus infinito. Eta limitea egiten badet, isa batera di joanian baino eskubitik, funtzio berdinarena, guain eskubitik, jarri behar dut bat eta biren artekoa, adibidez, pues bat koma 0,0,0 bat, olako zerbait, eh? Orduan hemen jartzen badet bat eta